Arratsaldeon, hasiko gea maiatzeko osoko bilkura, baina hasi baino lehen azaldu behar dizuet, ez daukezue banatu dizuet mahai gainen daukezue, urgentziz proposatzen dugun puntu bat sartzeko osoko bilkuran. Badakizue, aurrekontu luzatuekin jarraitzen deula, aurreko hasten proposamena bertan bera gelditu zalako, eta horrek ekartzen ditu hainbat arazo egunerokotasunen. Nahiko ohikoa izan da Tamalez udaletxeetan aurrekontu luzatuekin funtzionatzea, baina normalen luzatu izan die iaia partida guztik inbertsioak ez ezik, baina badirudi hori horrela ez dela eta diru laguntzak ere ez daude luzatutako aurrekontu hortan. Eta, aurreko aste artean hartutako erabakin, bai pertsonalen aztertzen hasi zien bar kapitulon zeukan eragina, baita ere aztertu zen, diruzainak aztertu do, zer eragine dauken maileguen interesen ordainketan, badakizue interesek ze igoera eduki duten, eta 2021 egindako aurreikuspenak egin genituen, eta orduan aurrekontu luzatutan hori ez da betetzen. Esan bezala, diru laguntzak ere, elkartek jasotzen dituzten diru laguntzak ez daude aurrekontu luzatuan, eta bukatzeko azkenik jasotako ebazpena daukegun diru laguntzak, Nexteko diru laguntzak ere ez daude jasota aurrekontun. Diru laguntza horiek berez turismoko kasun 100% finantziatzen dute, baino azoka merkataritzakoan finantziazioa 80%koa da, eta arazoa epeak betetzeko alde batetik aurrekontu egotea da, baino bestea da proiektuak ez daudela diru laguntzan sartuta. Beraz, plazaren aztertzen eta prestatzen nahi die ejekuzio proiektua egiteko lizitazioa, baina hori ez baldin bada aurrekontutan sartzen ezin da aurrera jarraitu. Orduan, ekartzen dugun aldaketa hori, orokorren sail ezberdinek egindako proposamena da, alde batetik bat kapituloa bermatzea, bat kapituloa da langileen soldatak bermatzea, hori aldatuko da, bestea da 3 kapituloa diela maileguen interesak, hori dela, badakizue udalak bere maileguak eta zorrak ditula, eta momentu honetan aurrekontu luzatuan amortizazioa bai, baino interesen partidak ez du ematen. Bestea izango zen 4 kapituloa diela diru laguntzak, hor dituzue plan estrategikoan dauden, aurrikusita dauden elkarte ezberdinei, diru laguntza horiek hornitzea, ze bestela ezingo zaizkie eman, eta azkenekoa esaten una, ezan diru laguntzak jaso ditugunak, ze hori ere galdetu dugu, aukera zegon beste diru laguntza batzuk edo txertatu alizateko, eta kontu hartzaileak esan digu, luzatutako aurrekontu gainean egiten ditugun aldaketetan, ezin dugula sarreretan inolako aldaketaik proposatu, ez baldin bada ja ebazpena, ez baldin badaukagu konpromiso firmea edo ebazpena, diru laguntza hori jasoko dugula. Orduan berez, proposamena ikusten dezuen bezala, datorren astenetik aurrera egokituko zaionari behintzet, da udalak jarraitu dezan funtzionatzen, eta nola badakizuen baita urgentziaz sartutako gaiak gero gehiago garatzeko aukera ongo da, baldin eta onartzen baldin bada urgentziaz gai ordenean sartzea, eta horregatik azalpena horregatik data. Lehenik eta behin orduan presazkotasuna bozkatuko dugu. Aldeko bozkak? Aurkakoak? Gehiengo absolutua lortuta gaitzarrena sartuko dugu, eta behin hau esan da, lehenengo puntuakin hasiko gea. 2023ko apirilaren 27ko udal batzarrak egindako batzarrean akta zirriborroa onartzea. Aldeko bozkak? Hau batez onartzen da. Bigarren puntua, maiatzaren 2ko ezohiko akta onartzea. Aldeko bozkak? Hau batez. Hirugarren puntua, Ordiziak udalaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren arteko lankidetza hitzarmena. Nik uste informazio batzorretan azaldu zen bezala, gai tekniko bada, ez dakit hain noazuk gehiago erantzi behar dezun, baina Aldundiarekin eta
funtzionatzeko eta azkenen datu trukaketa egiteko, beharrezkoa dan hitzarmena da, aldundiak ere proposatuta eta plenoan onartzeko ere beraiek egindako proposamena da, horrela dakarkigu, eta azkenen funtsean da, herritarrai abantaila ematea, aldundiak izan ditzazken agiriak ez aurkezteko eta zuzenean baimena ematen baldin badute behintzat, agiri horiek elkarri, udalak aldundiari eta alderantziz ere bai eskatzeko hitzarmen bat, beti ere herritarrak baimena eman da eta datuen babesa errespetatuta. Bozkatuko dugu aldeko bozkak, aho batez onartzen da. Laugarren puntua, bake epailearen izendapenaren proposamena. Hemen bai, epealdia 4 urtetakoa izaten da, 4 urte igaro eta gero egin behar da deialdia, printzipioz urratxo horiek bete dira, ez da, proposamen bakar bat aurkeztu da, orain arte bake epaile izan dana, eta hori egiten dana da, berriro erabakitzen dugu bake epaia, baina hori adirazi ez dela pertsona berri bat izango, baizik orain arte azkeneko 4 urtetan bake epaile izan dana, eta hori da izendapenaren proposamena. Aldeko bozkak, aho batez onartzen da. 5. puntua, emakumeen kontrako indarkeriari erantzuteko protokoloa onartzea. Kasu honetan, gero Ainhoa zuk zerbait gehiago sakontu nahi baldin baduzu, herritarren informazio batzordean ere pixkat bai azaldu zen, aurretik ere bere garaian bai landu zala protokolo bat, eta gaina, pleno honetan bai gainen utzi zana, alde batetik udalaren protokolo aurrean indarkeria matxisten aurren jarruteko protokolo bazan, baina oso instituzionala udalari bakarrik zegokiona, eta hor bai hartu zen, mai gainean uzteko erabakia, lanketa hori egiteko herriko eragile ezberdinekin eta batez ere mugimendu feministaekin. Hor, abian egon da parte hartze prozesu bat, parte hartze prozesu hortan, mugimendu feministaz gain ere gonbidatu dira herriko eragile guztiak parte hartu dute eta azkenean osatu da printzipioz adostutako protokolo bat, honek ere bere lanketa ekarriko du, baina bai azpimarratu nahiko nuke esaten duen bezala, protokolonik bai jasotzen dona da, indarkeria matxistan aurren, hau da, zerbait gertatzen baldin bada, nola jokatu. Aurretik ere beti prebentziorako eta lanketa asko dago egiteko, baina honek bai egiten duna da, behintzet adostu zerbait gertatzen baldin bada, gertatzen danaren arabera, zeintzuk izango dian, martxan jarriko dian protokoloak eta ekintzak, parte hartze prozesua duela oso gutxi bukatu da, baina badakizue baita ere, tamalez, jai inguruan sartzen geanean eta udan sartzen geanean ere, badakigu horrelako gertakariak gertatu izan diela, eta hau ere onartzea bada dagoeneko eragileekin dagoen adostasuna ikusita, bai izango litzateke, espero dugun gertatu ez gertatzea, baina gertatzen baldin bada horrelako ekintzan bat, jakitea nola jokatu behar dan. Askotan ere, holako bideo horri bat izatea ezinbestekoa izaten dalako, horrelako gertakariak igual gertatzen baldin bazaizkigu, jaietan baldin bagaude, hori, udalangileak ez daudelako, aldundian ere naiz eta emergentziako orduan, hemen bai jasotzen da, zehatz-mehatz, zerbait gertatzen baldin bada, nola jokatu. Aldeko bozkak, hau batez onartzen da. 6. puntua, Ordiziako landabide publikoen inventarioaren hasierako onarpena. Hemen aipatu, informazio batzordean ere aipatu zen, baina aurretik ere 2 saio ireki egin ziren, sendo ingenieritza da lanketa hau egiten nahi dana. Herri bide die, baina landa eremun daudenak, hau da ez da hiri eremua edo zona urbanoa kontsideratzen, dena da landalurra, ez urbaniza ezina edo no urbanizable deitzen zaiona. Eta hor, aurretik ere
ezarritako protokolo baten baitan, lanketa bat, ikerketa bat egiten da, eta kategorizatzen die, alde batera, Oiango aldera, baina baita ere beste aldea, Murumendi aldea, ditugun bide horiek. Egin genituen bi deialdi publiko hasieran aurkezteko protokoloa zein izango zen, gero beste bat egin zen gutxi gora bera dokumentu hau aurkezteko, egia da gero dokumentu hau bai udala arkitektoak eta zerbitzu juridikoak ere aztertu dutela, hor eremuen eta inguruan zuzenketa batzuk eskatu zituzten, lehen esan dizueten bezala, landa eremuko bidek dielako, ez urbanok, muga horiek behin zuzenduta, ekartzen dana da hasierako onarpen hori ematea, eta helburua da, onarpena ere guain ematea, ze, esposizio publiko hortan, 3 hilabete, irailera arte zabalduko den esposizio hortan, orokorrean, beti abisatu diegu eta hola deitu genien deialdirik itara, inguruan egon daitezken, bai baserritar, bai bertan bizidian alik eta pertsona gehienei, ikusteko zein dan egiten dan proposamena, eta orain, gutxi gora bera, plan honetan jasotzen da, 3 bide mota daude, bide publiko nagusiak, lehen mailakoak eta bigarren mailakoak horiek bai kontsideratzen diana inventarioan sartuta eta publiko izaera dutenak, eta gero bide sidorrak edo baita ere jasotzen die, horiek izaera publikoa izango ez duketenak. Helburua bintzet bai da, hasierako onarpen hau egiten da momentutik, interesatu guztiei edo inguruan lurjabe dielako, baserritarrak dielako edo, helaraztea eta ikusten dituzten alegazio edo ekarpen edo sugerentzia edo guztiak ere egitea, guzti horiei behar dan bezala erantzuteko eta bukaeran onartuko dan, definitiboki onartuko dan inventario hori, egoteko jasota alegazio guzti horiek ere entzun da, erantzun da, eta inor ez dadila gelditu, enteratu gabe zer dan egin dan lanketa hori. Aldeko bozkak, hau batez. 7. puntua ordenantza fiskala aldatzeko proposamena haurreskolaren udal zerbitzuatiko tasari dagokionean. Hau ere, antolaketa batzordean sartu zen, eta gero tokiko gobernu batzordean ere azaldu gendun. Ordenantza fiskala onartu gendunean urrian bizatitan onartu zen, ikasturtean nolabait hasita zegoen ikasturte hori modu batea, eta irailak batetik beste tasa modu batekin. Bigarren tasa hori, irailak batean indarrean jarriko zen tasa horrek, bai planteatzen zituen tramo ezberdin batzuk diru-sarreren araberakoak, baina egia da baita ere, azkeneko tramoari zegokionez, hor bai 325 aurretik zegoen tasa hori igo zitekela 540 eurotara. Bere garaian aipatu gendun, iruditzen zaigula horrek ere hausnarketa bat eta zuzenketa bat ekarri beharko zula, eta gero egia da hori gertatu zanetik urritik, orain dela hilabete batzuk publiko egin da baita, gure inguruan dauden partzuergoko aurreskoletan, ez baldintza berdinetan, ordutegi aldetik eta zerbitzu aldetik ziurrenik, baina doakotasuna ere ezarriko dela. Doakotasun hori, une honetan, 100% Ortiziko udalak bere gain hartzea, ezinezkoa izango litzateke, eta aurrekontu luzatuekin ere gutxigo, baina hor bai planteatzen dana da, irailak batetik aurrera, tarifa hori lehen zegona aldatzea, eta proposamena da, orain arte egondan hori, ikusita ordenantza fiskalak ere hondakinak izan ezik izoztuta zeudela, eguneko tarifa osoa mantentzea orain arte izan dan hori, 325,35, goizeko ordutegia ere orain arte izan dana, eta hor bai, tramoen arabera, obari sistema bat jartzea, nun, 27.000 eurotik aurrerako diru-sarrera dituztenak bai ordainduko lukete 100%, baina hor 180ko obaria izango lukete
hori gutxien kobratzen dutenak, eta hor, graduazio sistema bat ezartzen da. Aurrekoan ere, aipatu gendun bezala, graduazio hori edo beste bat, edo beste tramo bat izateko ez gendun guk behintzat ez dugu inungo eragazpenik ikusten, baina bai iruditzen zitzaigun euneko tarifa hori bere hortan ere mantendu barra genukala ikusita baita orain inguruan dauden aurreskoletan eta doakotasuna ere ezarriko dela. Eta printzipioz, aldaketa hori bakarrik izango litzateke. Egia da, sartzen zala printzipioz, eta hemen ez dago, aipatzen dut txertatu daitekelako, baina behidatzen egon geha, bazegon tarifa zero bat edo inolako ordainketarik eukiko ez duken tarifa bat ordenatzen sartzen zala, hemen testuan ez da sartu, berez hori printzipioz funtzionamenduan eta arauetan aurretik ere ezarrita dago, eta printzipioz gizarte zerbitzutatik txosten bat baldin badago, sartu daiteke, aipatzen dut testuan ez dagolako, eta erabakiko bagendu hori ere zehaztea sartu daiteke, baina gizarte zerbitzuetatik txosten batekin edo zein familiak edo eukiko balu zerbitzu horren beharra, jakin hemen horrela guain espreski ez dago jasota, baina araudian jasota dagoela ez duketela tasa ordaindu beharko. Exento egongo liateke tasa hori ordaintzetik. Bai, ni baduk ez zer esateko. Guk ez ezko bozkauko dugu. Eta nik uste 3 argumento basiko dare, Bata, genera un efecto indeseado, barkatu, erderaz esango dizu zen, erderaz egin dut tekstua eta horrelazio jongo da. Vuestra propuesta genera un efecto indeseado, que es que el menor del tramo siguiente, hau da, 15.600 euro, 17.400 euro arte die 113,87, 17.401 eurotik aurrea, osea, tramo justu hori, el menor de los 17.401, que va a pagar 162,68 euros, paga 2% menos que el tramo anterior, el superior, de los 17.400 euros. Y este efecto ocurre en todos los tramos, en los 113,87, 162,68, 211,25 y 325,38. Nosotros entendemos que la propuesta que nosotros hicimos y que se aprobó en octubre del 22 es mucho más justa y es progresiva, porque es conforme euro más ingreso, 0xxx paga, es decir, va en proporción, no va por tramos. Y aunque parezca que la cuota máxima de 540 euros parece excesiva, se llega a esta cuota justo con unos ingresos superiores a 90.000 euros anuales, es decir, 7.500 euros mensuales, y esa supone un porcentaje del 7,5% de sus ingresos, mientras que en el menor los ingresos de 15.601, según vuestra propuesta, son un 8,76%, es decir, paga más el que menos tiene. A esto hay que añadir que en vuestra propuesta se incrementa la cuota de los que menos ingresos tienen o menos recursos en 36 euros. Es decir, pagan 33 euros más de lo que nosotros proponíamos. Y aunque sí es cierto que en las cuotas intermedias se abarata la cuota, lo que sí es cierto es que seguimos sin conocer y desconocemos cuál es el costo real de cada una de las plazas. Guk eskatu egin genuen hori, ja, momentu hartan, eskatu genuen gero onartu zanen, eta oraindik ez daukegu datuik. Ze kostua dauke, plaza bakoitza. Zenbat ordaindu behar daukegu, udara bezala, beste familiei kuota hortatik. Orduan, hori jakin arte, guk mantendu egingo dugu, gainaz, iruditzen zaigu askoz justua dela, aurretik onartuta dagoena. Ados, nik hor aipatu nizuen bezala aurreko asteazkenen eta ostegunen adierazi genizuen, bai tramoien eta bai
horien inguruko blanketa egiteko ez geneukela inongo eragozpenik. Hor egie da, aipatzen duzu, baina 5.600 azpitik, zuek 80 euroko tarifa bat planteatzen zenuten, eta hemen 75ko bat dago. Esan nahi dut, ez detela zenbakitan sartu nahi, ziurrenik eta aipatu gendun erabateko malgutasuna ikusten gendula tramoiek berregokitzearena, baino ez dugu ez da ere proposamenik jaso, eta zentzu hortan baita ere, nik uste dut, bai dela garrantzitsua azpimarratza baita horra aipatzen duzu, eta noski baietz justona izango litzatekela pertsona bakoitzari, baino ez hontan bezala ordenantza fiskalak hartzen badituzu osorik, osea, batetik 8ra hemen eta beste udaletxe guztitan ikusiko duzu normalean, eta hori da baita ere diruzaintzatik eta ezagutzen dezute gaina egin zuten iradokizuna langileek eta bertan daudenek, bai adierazten zigutena zen, bai tramoak edo graduatu itzazue, baina ezinezkoa da, tasa hau dago, baina beste pilo bat tasa ere baditugu, eta ezinezkoa egiten zaigu pertsona bakoitzari tarifa propio bat kalkulatzea, bat tasa guztietan, ez? Eta hor, beraiek ere egiten ziguten proposamena zen, beste, eta horregatik errepikatzen dut, beste 1000 tasa guztietan gertatzen den bezala, zezuk aipatzen dituzun, eta ez dut esaten injustizia izan ez daitezkenik, baina tramo bakoitzeko salto hori gertatzen den egoera hori, gertatzen da gure tasaetan dauzkegun hobari guztietan tramon arabera egiten dugun bakoitzeko. Guztietan gertatzen da, zuk esaten dezun salto hori. Hasieratik bere garaian ere esan gendun, eta ezinbestekoa da behar den azterketa bat egitea. Printzipioz horregie da, aztertzen ari diela, egon die, baina teknikariekin egon dien gora berekin era, alotzak aurkezten ditun datu horietan aipatzen dezuten kostu hori abertzen batekoa dan. Azterketa hori ere egiteko dago, guk bai dakiguna da, eta hori zuek ere aurrekontutan badaukezue, udalari zenbat kostatzen zaion. Egie da ez dela argazki osoa, ze tasak ez ditugu guk jasotzen, baina hor datu guzti horiek hor daude. Zentzu baten ere, nik ere momentu batean ere pentsatu dezaket, edo ados egon naiteke, justuena bai izan daitekela zuen proposamena, pertsona bakoitzari, kasu honetan bakarrik ez, beste kasu guztietan ez, tarifa propio bat kalkulatzen zaiolako, baina, uste dugu, azterketa sakona bai behar du, doakotasunak ekarri duen egoerakin oraindik ere gehiago, zer eta nola egin dezakegun zerbitzu hori ehuneko ehunean publikoa eta doakoa izateko, baina horregatik uste dugu ere, momentua, aurrekoan ere aipatu genizuen, tramo ezberdin gehiago, zatikatuago gehiago jartzeko, bai ikusten dugu momentua dela, baina orain momentu honetan inguruan eta beste leku guztitan doakotasuna planteatzen nahi dien horietan, ze horietan ere, ordiziarrak ere jun daitezke, eta horietan ere, planteatu beharko genukea doakotasuna ere, ze horrean ez dago inungo tramorik, eta denak edukiko dute baita ere doakotasuna. Ez hor guk esaten duguna da, hausnarketa egin beharko da, baina ez dugu uste momentu hori, eta guantxe egoera honetan ere, momentu hori danik, eta halako igoera bat ere planteatzea, beste inolako azterketarik egin ez den. Eta guk behintzet horregatik ere esaten dugu, guazen bestetan egin gendun bezala, bestetan ere izoztea onargarria baldin bada, guazen maksimo hori izoztea, leheno zegoen bezala uztea, eta gure proposamena hori da. Tramoiek gehiago sartu zitezkela, printzipioz, gu behintzet, proposamena horitakoan, bai saiatu gea aurretik zeuden graduazio horiek, tramo horiek errespetatzen, eta bat gehiago sartzen. Egia da gero, zuek bai tramo horren barruan, bai planteatzen zen dutela, euro bakoitzeko igoera bat, eta hor guk koherentzia erabilita, koherentzia ordenantza fiskala guztietan esan nahi dute. Obariak nola ematen dian eta tramoak nola antelatzen dian, hor bai horrela planteatu dugu. Gauzatxo bat bakarri besteik ez, lehenengo tramoa guk esaten genuen 5.600 eurotik 17.000 guk
€80 planteatzen genuen, eta zue planteatzen duzu 113,87 euro. Ni dakidala. Baina hala ere zuek ez zaudete ados, esan nahi dut, aldaketa horrekin, ulertzen dut, ez? Galdetzen dut, Ez, galdetu ez, nik uste olako aldaketa ikiteko, nik uste lehenik eserita hitz egin behar da. Proposamena hola jartzea, eta gure proposamena, adostu genuen proposamena bertan bera ustea, ez dugu uste egokia denik. Eta horregatik batez ere, beste efektu hori planteatzen dena ere, importantea da guretzako, eta jakin da, guain arte, itxita egondan zerbitzue pertsona beharrezkoa zeuken pertsonantzako, guen ez dut uste gure ideia, planteatzen genuen ideiarekin aldatzea. Orduan, ez dezkoa izango. Bozkatuko dugu aldeko bozkak, abstentzioak, aurkakoak, onartutzat jotzen da. 8. puntua kontu hartzailearen ingerak. Kontu ematea da, galderarik ez baldin badago. 9. puntua 2023/681 zenbakidun dekretuaren berrespena. Nik uste dut azaldu genizuela, azkenen hor, badakizue elak sartu dula auzibidean aurreko iaz hartu genduen erabakia arrazionalizazio plana bertan bera uztekoa. Erabaki hori plenoak hartu zuen, baina auzibidean bai eskatzen zen informazioa eta... Erabaki hori plenoak bertan bera utzi zuen, baina espedientea denbora gutxin bialdu behar genion, orduan alkate dekretu bidez onartu zen urgentziagatik, eta 21. artikuluan baitan, guain plenoak berretsi behar du eta horregatik ekartzen da. Aldeko bozkak, hau batez onartzen da. Guain urgentziazko puntua sartuko dugu. Bai. Apirileko dekretuen inguruan zerbait? Uste aurreko osoko bilkuran onartu izan aurrekontua legokela zen ekartzea ez kreditun aldaketa, baizik eta aurrekontu berria. Gure uste, esaten dut, bakoitza bere uste ez da. Esaten dut, zeren nolabait hori edo eta bestela ere, eta horregatik nire botoa ezezkoa izan da urgentzia asko kartzea, urrengoako utzi, aztertu behar dian bezala, eta hitz egin dezagun. Hori besteik ez daukete ni esateko, beti esan izan geha, kreditu aldaketen eta bigarren gehikuntzaren kontrakoak, uste legislatura honetan aldaketa asko onartu egin ditugula, gure ideiaren kontra ere, esateko aurrea eraman behar ditugu gauzak, COVID-a izan dela eta ere bai, esan dugu, ez dau problemarik, ulertzen genuelako, egoera zintzan, eta ulertzen genuelako ere bai, aurrekontu integralean baten, adostutako gauzak, denak zeo zer egin behar duela. Baina kasu honetan ez du onartu.
Ados, esan nahi dut erabate errespetagarria da zuen erabakia, horre, bakarrik esan, noski ondoren etorriko dianak eta egokituko zaie, dagokion lan egin eta aurrekontu bat onartzea, baino, aurrekontu luzatu batzuk bai dakartzate ulertzen dugu zenbait arazo, nahiko tekniko eta orokorrean guk ez dugu planteatu printzipioz aldaketa hau nolabait ekartzen dugulako hemen proiektu bat eztabaidatzea. Hemen bat kapituloan pertsonaletik hurrengo egunean aurrekontua luzatzen denetik, azterketa bat egiten dute eta adierazten digute benetan horre sortzen zaien zaitasuna. Kontu hartzaileak ere esaten du bat kapituloa osatu bitartean ere, zentzu hortan ezingo dela berak hori behintzete lotu bitartean soberakina edo lotuta utzi behar dula hori bermatu arte. Bestalde diruzainak adierazten digu baita ere, interesekin bakoitzak eta mailegu badaukana jakingo du ze gertatzen da, hemen berdina gertatzen da, interesak ordaintzeko partidarik ez dagola, iruditzen zaigu eta printzipioz aspalditik datozen mailegu batzuk dira eta ez dugu uste printzipioz guk mailegu horiek eskatu ditugunik, baino gure ardura da ordiziko udalak hori ordaindu behar izatea. Elkarteekin berdin, elkarteak urteroko dinamikan jarduerak egiten nahi die, elkarteak ari die aurkezten bere memoriak eta bere kontuak, eta elkartentzat diru laguntzarik ez baldin badago eta ez baldin badago partida, ezin da diru laguntza hori eman. Eta bukatzeko azkeneko partida, next laguntza horiek lehen esan duten bezala, ebazpenak jasota daude, ebazpen horiek dirua gainea turismoko lerroan ez, baino laizterre espero da, baino merkatuko lerroan diru hori jaso da. Hor ere EPEak hor daude, lehen esan duten bezala proiektu hori egin behar da, turismokoan ez bezala merkatukoan 2023an betetzeko hainbat betekizun daude, dirua gainea jaso dugu eta argi eta garbi adierazi digute baita ere, ikertaldetik aholkularitza ematen digute, konpromisoak ez betetzeak gainea jaso dugun egunetik interesak sortuko ditula, eta ez dut uste asteartean eduki gendun plenoan, eduki genitzaken nolabait esateko politikoki defenditu ditzazkegun proiektu batzuk edo beste batzuk eta eztabaida sortu beharko da. Orain hartu genitun guztiok hartu genitun erabakiak eta aste beten bueltan aurrekontu berri bat proposatzea guretzat ezinezkoa iruditzen zitzaigun, bere momentua izan zuen, horrela erabaki izan, eta zuk esaten duzun bezala. Noski, aurrera jarraitu beharko da, eta erabaki beharko da, baino ziurrenik, ze hori ere aztertzen egon da, eta azkeneko legegintzaldi guztietan, orokorrean, ez dakit aukera ongo dan lehenago egiteko, baino lehen ohiko osoko bilkura normalean irailean izaten da. Orduan, uste dugu, eta horrela adierazi digute, teknikari ezberdinek, sailburu ezberdinek, ze arazo sortzen zen orain luzapen honekin, eta honekin uste dugu guk arduraz hau proposatu behar dugula. Eta utzi behar dugula, udala funtzionatzeko moduan. Gero badaude eta hemen ez daude, eta ez dut uste horregatik ez daude hemen, beste maila bateko proposamen eta proiektu batzuk dielako. Eta hor, eztabaidak sortuko dira edo ez dira sortuko. Horren inguruan ere, momentu batean ere, komentatu genion, kontu hartzaeri, ze aukera genitun, ez genitun, eta argi eta garbi ere, bai adierazi digu, eta erabakiak hartu beharko dira, diru laguntzak jasotzen dian moduan, ze batzuk eskatuta daude, ebazpena jasotzen danean, aurrekontuan sartu beharko dira. Eta gero, nik uste, legegintzaldi guztia damakizue, pixkat esaten, kreditu aldaketen eta modifikazioien kontra zaudetela. Nik ez dakit nondik eta nora datorren, ez dago aurrekontu bat, eta esango nuke mundu guztin, aldaketarik ez daukanik, hola izena du, presupuesto, gaikuntza bidez aurrikusi ez dien diru laguntzak sartzeko aurrekontua aldatzen da,
aurrikuspenak, horregatik da aurre eta horregatik da pre egiten dian presupuestoak betetzen ez dienak aldaketak egiten dira, transferentzia bidez edo ez, eta aurrekontu baten funtsa ere hori da. Horren gero zera biera egin daiteken eta batzukin ados edo kontra egotea, zilegi da, baina oinarrian esatea edozein kredito aldaketa onartezina iruditzen dela, nik uste doala zuzenean aurrekontu baten antolaketan eta ejekuzioaren kontra. Ze ez dago aurrekontu bat, hasitako aurrikuspen guzti horiekin ehuneko honean betetzen dana, eta gaina, en printzipioz, bere helburua ere ez da hori. Aurrekontua dalako aurretik egiten dan presupuesto bat, eta gero beti, eta ez bakarrik gastutan, esaten dute, diru laguntzetan, aurrikusi ez da diru laguntza bat, gaikuntza bidez sartu behar da. Eta hemen planteatzen dana da, hori falta izan zaitela adieraztea, hemen bai planteatzen dana da, hiru akordio ditu, lehenengoan bai planteatzen dalako aldaketa bat eta pertsonaleko gastu bat kapitulu horren handitze hori planteatzen da foru funtsetik jasotako likidaziotik aurrekontuan txertatu gabe zegoela oraindik eta next diru laguntzetatik aurten kobratzea zegokigunatik hortik finantziatzen da. Bigarren zatia bai finantziatzen da diruzaintza gerakinetik eta hor bai kontu hartzaileek eta diruzainak bai akreditatu dute efektiboki jasodan diru bat edo aurrikusita zegona baino gehiago izan dana edo aurrikusita ez zegona. Eta hor, zerga zuzenetan eta tasa eta bestelako sarreretan, hor 37.000 eta 28.000, ez da beste munduko kopuru handi bat, baina hor bai egin dute beraiek bere azterketa eta hortik finantziatuko da eta bestea kreditu diruzaintzak erakinetik, eta ikusten baldin badezute gaina, berez proposatzen den gastu handina bat kapitulora doa. Eta hirugarrena bai da onartzea, ez hainbeste 2023ko ezer, baino konpromiso kredituak. Zergatik konpromiso kreditu horiek orain proposatzen du eta kontu hartzeak esan dugun zergatik onartzea orain? Egin bardian eta prestatu bardian lizitazioak nextekin lotuta dautenak, bai proiektu eta zuzendaritza eta beste aholkularitza turismo alorrean adibidez, aholkularitzako lizitazio horrek 23, 24 eta 25 urteak hartu behar ditulako, eta, diru laguntza hor adibidez 100% da, diru laguntza jaso dugu, eta hor dago. Esaten du baita ere, gai batzuk hemen, gaikuntza hauek, alkate dekretuz egiteko modukoak zean. Printzipioz, alkate dekretuz onartuta, hemen adibidez gaikuntza hauek, bukatuta ongo litzateke, eta ekarri nahi ezan deguna da, proposatzen dugun, aldaketa guztie. Eta bestea ere, aipatzen nuna, eta hor daukazute zerrendatuta, zeintzuk dian diru laguntza jaso behar duten elkartea. Irutze zaigu, eta horregatik ekarri dugu horrela, beste hausnarketa bat egingo bagendu, hemen beste modu baten defendituko genitun proiektu batzuk txertatuko genituzke. Baina ez ditugu txertatu, uste dugulako, zuk esaten dezuna. Astelehenetik aurrera ikusi beharko da, horiek nola egiten dian, ze planteatzen den eta ze aurrekontu planteatzen den. Baina, guk berriro errepikatzen dut, uste dugu, horrela adierazi digute, eta gure ardura zala egoera behintzet aurrekontu luzatu hori dagokionez konponduta uztea. Ez gu hasten itxuengo gara, ikusten deulako, udalak esan zela jarraitu behar dola bere gauzetan, eta beste gauza da aurrekontuk zeren beste inbertsio da beste gauzatzu, baina hemen dauna da, azken fin, diru laguntza gu Next Generationeko genena alde, eta baita diru laguntza taldeita, eta orduan abstentzioa, gure partetik hasten itxuengo gara. Bozkatuko dugu aldeko bozkak, abstentzioak, aurkakoak, galderreguak,
amaitu utzat ematea orduan. Bai, bueno, eskerrik asko denei. Batzuk elkarri ikusiko gea, alde baten edo beste urrengo lehintzarin, beste batzuk ez, Iñaki, etorriko zea, hemen. Ah, bueno, barkatu. Beak, ez dut horregatik esaten, beak esaten du, erretiroa hartuko dula, eta horregatik esaten dut. Orduan, utzi bukatzen, ikusten bagea edo ez bagea ikusten, bueno, printzipioz behitze sorten denei igandei, eta hemen ikusten ez bagea, herrine bai ikusiko gehala. Eta momentu bat, itxoin segundu bat, zinogotzekin kontu bat argitu behar daulako.